Pentsa etorri gara, dantza tailer bat, ez? Da, goen COVID-en situazioagaz, dantza tailerra piti da moldatu dugu, gehiago dantza zer dan, eta dantza transmisioa umei erakusteko asmoagaz. Zelako izan da esperientzia? Pentsetan gendura, kasuan behintzat, pentsetan genduna baino asko hobea, harrituta gelditu naz, umeek eta indauri esan galderekaz, eta oso ondo, egia esan. Antontxu zarazu, Artiuterri gaitiko jazardu dozu, aita torren nian. Izan da igual erantzun bat, erakutsi dugunarekin, eurek galdetu eta galdin dute zer esan dugun, ez? Da, ez da oso aberatza. Espero gendun igual, ditzio galdetuko zutela, eta ez dira gelditu. Galdera pilat izan, interesgarriak, eta guztu bat amat etorriko landarmarira.